Bueno, a ver, orain Beleia, Iruña Beleian gaude, eta hor, no, nire ustez, zera, gaia komplikatuan, nire bat komplikatuan sartu gara. Nik ezakit, norain, zergatik iritsi den puntu honetaraino gai hori. Ez dakit, ze, nire ustez ez du izan beharain rekorrido handia. Baina, bueno, horrela da, eta galdera hori egin diazu, eta bueno, arkeometria, zer da arkeometria? Ba, arkeologiaren laguntza ematen duen disiplina multzo bat. Batzuetan, ba, zeramikaren konposaketak, beste batzuetan, ba, neurrien bidez, eta kasu honetan, badirudi, epaileak nahi duena da, ba, justo inskripzioaren gainean dagoen geruza hori aztertzea. Baina nik ez dakit hortik posible den data kronologiko bat ateratzea. Hortik aterako dira, arkeometria eginez, ba, geruza horren konposaketa jakingo dugu. Baina ez dakit hortik aurrera posible izango den esatea edo ziurtatzea. Ez, benetazkoa dira, ez dira benetazkoa. Ez dakit, ni horretatik nahiko eszeptikoa naiz.